zerbait kontatu dit Aigea bezain azkezoa zela egan Iraganak erakutsi zidan gertatuko zela Bestiak Iluntasuna gutaz menderatzen doa Korrika joan aurretik gogoratu nitaz Gutxika itzali ditugu argi guztiak Noiz bihurtu ginen piztiak Bestiak Baino orain azkarragoa naiz Itzalak baino azkarragoa naiz Baino orain azkarragoa naiz Zure gezurrak baino azkarragoa naiz Baino orain azkarragoa naiz Nere beldurrak baino azkarragoa naiz Bere zeneko gezi bat duzu bihotzean Baina gizi horren izauritzen nau Eta sexu grina gobernatu zaitu Itzalak pareta betetzen duen bezala Piztiak Gehiago fidatzen ez nire begietaz Zure espainetaz baino Gogoratu dure momentu goietaz Piztia bihurtu naiz baino zu gehiago Piztiak Piztiak Baino orain azkarragoa naiz Itzalak baino azkarragoa naiz Baino orain azkarragoa naiz Zure gezurrak baino azkarragoa naiz Baino orain azkarragoa naiz Nere beldurrak baino azkarragoa naiz Baino orain azkarragoa naiz Itzalak baino azkarragoa naiz Baino orain azkarragoa naiz Zure gezurrak baino azkarragoa naiz Baino orain azkarragoa naiz Nere beldurrak baino azkarragoa naiz No te pegues tanta caso. No te pegues tanta caso. Es algo sin como... Gaurko eguna besteen berdina izango da mundu aldatzeko gogorik gabe Monotonia utxonetan gaude murgilduta bizi irauten saiatzen Hainbeste ahots egin behar duguna esaten isildu nahi ditut une batez Ohera joan irudimenak egin dezan jolas ametxetan bakarrikan gera aske Amestu dezagun egunez askatu gaitezen Amestu dezagun gauez esnatu gaitezen
dezagun gauez esnatu gaitezen Ametxetan bakarrik geraz galdu dezagun burua joan gaitezen jo hartzetik narniara astu dezagun mundua amestu dezagun egunez askatu gaitezen amestu dezagun gauez esnatu gaitezen amestu dezagun Iep, gabon. Apa, gabon. A ber, egon momentu bat hemen ikusietela nere kamari egundala pixkat potzure. Bueno, por cierto, hemen txatin jendie oso motibaute ja, hemen dago Tagastitas izeneko bat, ez dakit izun zein dan, hola esan da. Bueno, ez da gizien izangoan, baino nire resikon bat da, fijo. Resiak Tagaste izena, orduan gaietako bat konberdu. Nuntza dela, barkau, resian? Tagaste, residentziak Tagaste izena, Madriden. Ah, vale. Hor da, gela baten sartuta, ikusten, horietatik ikusten bakarrak ulertze ditelaz, beste guztik ez du euskaraz ulertzen duen. Bueno, parre batzuk. Hemendik, buenas tardes, buenas noches a todos. Baita dormen Aimar Alkorta, Iban, Intzakiko Iban, eta Araberar. Bueno, kaixo da noi. Eta kaixo Arantza, ze moduz? Ondo. Ondo? Bai, ondo. Itze jo gogin, o nerviosa? Bai, nerviosa pixkat bai. Da, ez eo nerviosa, sí. Ez diatein entrevista da bizitzan, zanaet. Baina hau ez da... Entrevista ez da mi vida. Hau ez da elkarrizketa, gitarrizketa da, orduan, ez da beste rollo bat. Bueno, normalin beti azten naizen bezala, eskauko izutena da, pixket segure burue aurkezteko, nundi zatozen, bueno, momentu honetan Madrilen zaude, baina nun guzean, eta pixket musikikin eukidezun bide hori, a ber, ze kontau nahi diguzun. Ni hori jokoa naiz, hori joan jaio nitan. Eta musikakin, Madrilen ikasten nahi hori lehenengo gauza. Madrilen ikasten nahi naiz, ingeniería de imagen y sonido dela telekomunikazioko rama hori zela. Eta ni musikakin hasi nitan, nire gurasok 4 urte azkanen musikaskolan sartu zidatenen. Dala lo más mitiko, hori honetan gauzadik mitiko, ume guztik musikaskola sartu. Vale. Eta hor sartu, eta gero saxoakin hasi nintzen 7-8 urtekin hola. 9 urte hola ingo nituen saxoakin, solfeokin batea. Eta gero ja saxoa utzi nun, eta 2018 hola hasi nintzen usteet gitarrakin, eta hortik aurrea saxoa jaztez jotzen hori gira banda hola, hori joko bat. Baina nire instrumentu favorito nagoela, oraingoz, gitarra. Eta gero hori taldia sortu zen, eta hola bidea egiten jo naiz. Eta hori, eta oantxe Madriden, eta kontzertuko la jartzizki guenen, buelta egiteet kontzertuko ematea. Eta hori. Eta 18 urte askat, ez tekizu gehiago. Lasai, jugo naiz ni betire pixkat zeratzen. Ja, solfeu aipatu duzu, eta bueno, nik hau da kanal hontako elkarrezketa hauetako galdera zeanetako bat. Solfeu buruz ze iritzia duzu, gustatzen zaizu solfeua? Esan egixe, esan egixe. Itxoin, momentun odia egiten nun. Osea, ni solfeua jutia odia egiten nun. Derrigorrezkoa zen gero instrumentuan eban bazen nun. Eta hor nun inbertsan itun urte guztik, saxoa jotzen segitzeko. Baina han egila da, enezela bat arrepentitzen, asko eskertzet,
Ze solfeok eman zian, aberkini, maioria eta zen goatzen, baina azkenin formakuntza horrek, ez tekiz emat urte egin dituen solfeo, pues, LHBT-ko lehenua, LHC arte gola, nahi gabe belarri jaiteizu esako eta ritmoa eramateko kriston facilidadia mateizu gero. Adibidez, Itakako bateria, Josune. Beak, etzun berez bateria jotzen Itakakin hasi baino lehenuo, baino solfeo iteagatik zeitun harrapatuzun. Eta holaxe, eta nire gitarrakin neno asko, baino ikasietena bakarrekan izan da, eta solfeo gatik, orduan. Momentu zitzan gustatzen, baina eniz bate arrepentitzen iteaz. Ez que egixe da badala gauza bat, hori laguntza izuna asko, musiki entenitzen da musiki irakurtzen eta baina ez que kiston perezi mateu. En plan, Niko hanen uningo, Osa, kriston totxua da eta niko hanen uningo. Baina, umetan derrigorrezkoa, eta gero ere bain ikustet asko iteula, umetan itezunen solfeo, umetan dan asko zerrizo sartze zaizu. Eta horrekin ditoan belarri hona ukitzia eta hori. Nikoan ingo balimanun solfeo posturten zeharrola ezitzaian igualak geratuko. Osa, ez dut. Umetan eziak pentsatzet asko segei inditela hori belarri aukitzia ritmoa eramateko gaitasuna aukitzia eta hori da. Vale. Bueno, ja galderatago bat hor la deu. Aipatu ez hori, Itaka taldeko gitarristi zehala. Nik nire galdetik pozgarrixe da, hori, hain jende gaztie ikustie talde kurioso batekin, ze hori, gaina estilo nahazketa nahiko kuriosu ere daukela esango nuke, ez da gizu nola definiko zenuken Itakan etxe zuena? Joangoz bintzat ez du definitzen esana, eta seginan idaik euki gabe pixkat, bastante poperua, asko iteure bai, oia beste tema bada, baina komposaketan hasiera mintzat gehiena kantantiak itezun, letratik hasita. Eta gero nola nire bain momentun, bai gitarra jotzen nuen, baina akordez eta poko maz, eta bateriak ere bai, betiko hori. Eta orduan oso kanta poperoka atea zian lehenengo kantetan. Baina nahi saiatzen lukiek rollo bat hartzen oiamaz, kainero. Eta kontzertutan tare bain notatzea. Eta orduan, enu jakingo esaten estilo definidoa, baina notatzen egia, en plan, ez dakau bat, baina bidia hartzen egia eta nahi deu nun baita iritsi. Eski nik neu entzun detena, hori amestu dezagun dela gala pixkatola singela oso funkixe da, en plan, badauka igual toke popero hori, baina toke funky brutala dauke. Eta hori, entzun deun piztiak edo somak daukate ja distortzio geixokin, eta... Geru batea zian, bai. Eta gabon hauetan berri batzuk inditugu, hiru gola. Ez ditugu atea, baina... Ez daka zer ikusilekan amestu ezagunekin, Seventeen... Bale. Eta badaukazu asmue horiek noizbait kaleratzeko, edo dia asimaz? Bai, baina nik uste hori gehiago aurreago, zehose solida daka honian. Noan arte hongea, kanta batin eta prest da honian atea. Eta hola individualki atea ditugu, baina nik uste toan dakaula la idea de disko bat hola, orduan zehose solida daka honen, ez tekit. Horretxarro numero 6 kanta hola, baina metatzen egin, ez? Orduan ja danak atea, o lako zerbait. Orduan handikan nik uste denbora falta dela. Baina ni hemen onda, ez tekau oso erresa komposatzen eoteko, zein saiok ez ditugu iten. Orduan, kantak jongo ateatzen, denboa, berda? Baina, bai, atatzeko intentzioa dakau, baina handik ez. Bale. Hemen, dago Josilla zu izeneko bat, Josilla zu nola nahi da. Gitarra, hori bateria da. Bateria da, esateu honen azeala, hau pagaran, honen azea. Gare bai. Ja ipau dezu pixket konposatze kontu hori, orduan nila aprobetxaukot nire lau ataletako osetako bati hasi dimateko. Orduan, klaro, ja esan dezu, aipau dezu gauza bat konposatzi buruz, da nahiko raru intzat, letratik aztezate konposatzen, ala hori lehen zan? Bai, nik uste hori lehen osala. Aberroan danetikan saiatzen egia.
hasieran hori, nik errifakta, osea, ni, zenbat hasi ginen, handela urte eta erdi hola, nio handela urte eta erdi anitzan handikan ikasten, nola, gitarra jo, bai gitarra elektrikakin hasin, osea, nik gitarra elektrika jotzen nuen, baino handikan soluak eta errifakta ikasten enitzan, nola, beste kanta batzuk aitzen, nik sormena momentu hortan enakan. Eta orduan, gehiena, nik uste dut, maioria, hori, kantantiako la letra ekartzen zuen, eta gero akordek egiten genituen horren gainetekan, eta hola. Eta hoan, dakagun objektibo horrekin burun, nahi dugu, pues igual, riff potentego, kola, kantan, eta hori pentsauta objektibo horrekin riffetik ite dugu uste. Vale. Normalin hemen elkarrizketatu diteunetik, normalin hori riff batetik edo base harmoniko batetik gertetze bela esan nahi du jendik. Eta igual inoiz indezuen melodia batetik abiauta? Igual baten bat, baina hori ere bai kantanteak melodia letrakin dakala ja. Igual audio baten eta esan, venga, aran, jarri akorde batzuk honen gainetik. Eta holaxe. Hori ere bai hasieran ikustet. Ikustet hola zizalak egin mogu erro ez tegite ditakon bat. Vale. Eta akordik aukeratzeako ordun belarrixek agintzeu? Esan nahi, esplikatzen nahi zen. Zimaz, eskuek eta belarrixek ematezatun lekure jutezea, ala badao intenzionalidade bat, hemen maior bat erabiliko dugu, menor bat erabiliko dugu, sortu nahi dezun emozizun arabera. Ez da, esplikago nahi zen. Nik uste, oan arte behintzat, ez bale maduna joan derbete komplikau eta jun posibilidade bada, baina oan arte beti belarria eta zenik teoria, oza, solfeo dakit, baina ez gitarrana, dakiten general, eta hori. Eta nidakat belarri ona eta ritmo ona eta nosoke, eta horrekin nitet, pues, atatzen zaitena eta jazta. Baina teknika de gitarra eta hori handik pues, ikasteko dago, eta orduan. Gehiago belardik, eta nik uste tola danak ite dugula, grupoko danako lete du. Eta eguneko, taldin eguneko laota amabostek, zan nahi da. Baina ni bazpare betik aldetu eta izumen batema dago beti zateuna, nik eitxea dau, zera. Hombre, asko dakinak eta musika komplejoa nahi dunakin jungoa a meter séptimas menores, o lo que sea, baina ez da gure kasua. Bueno, azkenin estiluk ez da exigitzen gauze bat, ez? Igual, estilo, egin nahi dezun estilun importantio da riff potente bat egitzie, ritmo aldetik, aldetik, harmonikamente ikerarri komplikau izeti baino. Oia. Aparte, harmonikamente ikerarri komplikau edan kantu bat gero, igual, kantatze gore zaile da, jendiei gelditze gore zaile da, ez dakit. Bai, osea, komplikaua, komplejo izatiak ez du esan nahi kanta audio dela. Eta igual, dedikatu jozu kanta iman esan, kanta bat ez du definitzen bere komplejidadea. Orduan, belarretik. Vale. Venga, a ver, hemen betukot nire txuletilan. Bueno, egingot kanalontako beste kaldera klabetako bat. Itaka zer da? Demokrazia ala diktadura? Aituet galdera hori zure kanalian. A ber, konposatzeko orduan, ez dela. Berez, galderi konposizio arloti dijunez konposatzeako ordun. Baino, taldeko beste aspekto bat zuten erantzulik ezu. Ez dela demokrazi bat. Baino, konposatzeakon, a ber, nik uste dagoela jendeak son kreatiboa eta jendea eset. Nik adibidez, oangoz kreatibidadia gutxi. Eta, nik uste, kreatibidade gutxi, eta adibidez, eneko eta leire diala kantantia eta bajoa, eta kae, eneko jartzea etxen, eta riff batekin etortzea derrepente, eta leire ere bai idazteko gaitasun askoaka, letretakoa da, zaideite filologia ingles aideiten esanet. Eta orduan, aspektu horrei behira, egila da, komposizioan kanta asko atea dia eo leiren letratikan, eo neko katea rifa. Baina bestela,
eta beste guztia, obviamente, pues, talde osoa berda kanta osoa atiteko. Eta izan ditugu gure bai kanta berri bat induna honetan, atea zen, literalmente, momentun, venga, beste kanta bat berdeu. Vale, venga, hasi izo zer jotzen, eta hasi ginean, oza, ni hasi nintzen riff batekin, nosek, eta hola, kanta oso bat dakau inda. Orduan, diktadura, baino sí, oza, pasagable. Esan dezu hori, normalin, abeslarixek eta bajistiek ekartzetuela ideiak, ideia horiek nola landu hoi die lokalin? Ze, klaro, zuen Madrilen egon da, ez dakit hori segitze zuen komposatzen edo segitze zuen kantak lantzen? Ez, lokalian ideia eta horratikan oan pixkat geldituta gaude. Gabonak aprobetxatu genituna sako, eta bi astetan 3 kanta eta erdi beste bat atea zen, baino ez da bukatuta ni nada. Atea zian, baino badakau intentzioa pijamadan eta hola pues, kantak lantzeko, ba igual neko beste herrif bat ekartzen nago, nik beste herrif bat okurritza da zain, no seke, eta pijamadan erakutzi, o audioz biali, eta hola zoze sortu. Baina oso zaila da, eta segu gaude ohituta, zozer bali madakan norbaitek etxean inda, un lokalea, eta bera hau dakat, eta bestiak direktamente gainetikan joa, berzo zer okurritza zaion, eta hola, dana gainetikan jotzen, pues, kanta sortu. Eta hori joan nola ezin deun bastante zaila izaiguiten komposatzia. Eta bai, baino horretik normalen lokalen izatea. Hor dao, bueno, ez dakit, ideia bezala igual balixo dizuelako, ez da, Guitar Pro ezautzezu? Guitar Pro programa, da basikamente programa batzuk tablaturak idatzi alditezula, orduan igual horrekin bere garaian nik eukinun, bueno, nire oingo taldie sortu genunin, bateristi eta bisok ez geunden hiri guelin. Orduan, lehengo kantute opuzketak horrekin egin itxun, zimaz, ideia bezala zatizut igual, Guitar Pro bai, piratea humerko zenuke, ze, bueno, berez pagoku da. Baina, bai, nik hori gomendatzea izuet, ze hori azkenin distantzitik riff bat alkarren gainin jarri eta más o menos nola sonatzen aitzeko aukera hona da. Vale, erabiliko du fijo. Vale. Bueno, a ver, eskemen dauzket, mandiola, Theo Pirate King, esate jo, hombre, eske, olako gauze, eske nitzo bat iru, nitzo bat iru. De hecho, eta hau esan berra zauat, eta hemen txatin baldimo ino Prime hauena, bota Prime favorez, Zoom hilin 15 Europa atzen nahi nau, 40 miniture ez limitatzeko. Ze hori lehen etxeon, baina oin jarri de, zuk Zoom eukilegezu normala, baina 40 miniture moztu egizue. Ni hemen ordu terdiko zea baten, 40 miniture moztik izton putadi da. Ja. Ordu, bueno, a ver, 15 euro hilin ez dala, eserre baino favorez bota Prime, ¿vale? Nire baska gauzak pirateuta, oza... Ja, es que... Ez dakit, internet gauz mundu zabala da, ez? Bai. Eta, gainean Mac eukita, nire txene bai beste Mac bat dakau, eta, hauek, aplikazio hauek, Illustrator, eta tipikos de Mac, betiala Pro Video, hosti, no izan hau, baina, bideok daiteko eta hola nire Mac danak pirata hauzitun. Eta kako bideo batzu kortekan akadia. Bideo gaipa duela, bideoklipek autoeko itziteguk die, alan batematekin egin ditezua? Ez, bideoak danak gukin ditugu. Nota guitean nik uste, de hecho, osea, a ver, zuk ikustezu bideo bat esatez zuk aldez esan, ala, que guai, no seke, baino, kero, aztezea fijatzen, eta ikustean rekursok dia, de casa, osea, etxekuak. Abestiaken adibidez, dana etxen grauta dago, zea guzti daude o nire etxen da, o leiren etxen da, o garaje baten, eta hori bilatzen genuen bai, rekurso gutxikin, zozek guai ateatzia, eta graziosua, eta onda eta esan. Eta hori tedeu gu grabatu, normalen launtza eskatze du grabatzeko gure launakola, eta gero edizioa nekite izan dut, osea, nekite nola Mac dakaten, programan dakaten, ordo nekite, bai, edizioa, baina bestela.
adibidez, piztiakeko bideoen bai ikusteala igual, dala homemade o nahiko nabarmena, baino amestu dezagunen, Baina amestu ezagunen, bai, gaztu dintzit. Amestu ezagunen, klaro, eneko naita keite benite lan. Eta orduan, berak utzi zizkigun, eskatu zuen eneko joko batzuk, kamera, no seke, dana eskatu zuen, esatea. Tela urdin hori bai eskatu nintzen. Material guztia eskatuta eta ja grabatu zegoen, berak baki grabatu. Orduan, bai, amestu ezagun, profesionalago da hola grabatuta. Baina edizioan ikin nun, de hecho gatzen naiz, hasieran genekala pentsauta ditia, tela urdinakin, broma, jarri fondo bat, no seke, eta saiatu ginean, eta etzan oso ondo gatu. Eta orduan, fondo urdina, eta polita gatza, zeke jazta. Bai, ondo dago. Lasai, Iban, etxau bat bizumen berri, nik praime bakarri nahiat, bizumik ez. Komposizio aldetik nik uste ez da botela hola galdera askoz geixo, uste normalin egin dituten puntu danak pasau diteula, zeuk zehose gehitu nahiko bazenu nola funtzionatzen zuen, eo zehose nahi baldin bazu jendiei esplikau, oinartez teuna ditzen. Komposizio aldetik, bai, aipatu, hau ja da, en plan, nire gauza bate. Soma nik produziu nun. Zuk produziu zenun? Danak daude inda Jurgi eta Boadakin, Somaiko ozen estudioakin. Eta Soma nik itakai eskatu nio naberan nik produziu, porque bada zehoze kursatzen zetena, eta de hecho igual futurako aspiratzeten zehoze. Horren esatzen, utzi zuten, eta ratu nintuen, igual filabeteula, baina bat txikin batea. Orduan tarratu inun, baino produziuta, eta orgullosa nago. Ez du gaizki sonatzen, esan nahi ez da... nota guztia beste kantakin... Bai. Nibela, bestekin hori esplikau. Baino, bueno. Bueno, igual horrek bat jemate ditxo toke garajero hori, en plan, o toke pixkete pertsonala hori, ez? Bueno, askotan pasatzea, behintzet gure estilu metala jeonezea taldetan da, askotan entzute ditezu hiru talde ezberdin, da hirurek igual sonatzeu, en plan, baterisik igual sonatzeu, gitarrik igual, oso antzeko, ez? Eta holako rollo bat ematiek beti ematexo toke berezi bat, ez? Eta kuriosia ez, nola produziu zenun? GarageBand. Makak ekartzen programatxena zenun eserpatu ez eser. Eta horrekin ninun YouTubeko, ja lehenuotik banekin más o menos nolain izan kanta horrekin hasi ikasten dana, más o menos banekin. Eta gero nola masterizauta dana informatzen joan izan kantakin batea. Eta hola inun. Eta horik bilabeteo, incluso gehiago eramontzian, izan algo muy fácil, baina bueno. Eta hor, hau ja kuriosia ez, GarageBandekin baita soinu txartel bat erabiltzezu gauzak sartzeko eta hola, ala da gehiago ordenadore barrun bertan itxezun gauza bat? Soinu txartela erabilinun gitarrantzako, ahotsantzako, soinu txartela nire aitana ez heterosi ez, nire aitana zan, eta soinu txartelak nire. Eta horrena horretik zoze egingo nun ikusten bai. Bateriak, hola, igual. Bai, bateriare bai grabatu ingenun. Egila da, baina, nik ezakat espentzia bateria grabatzen, orduan notatu itesan, adibidez, bombuak kriston errerazio pilakin eta hola, egitetzen oso ondo ditzen. Eta bai bombua horrena horretik sartuta dara. Igual bila batea, baina bai bombua horrena horretik sartu niola, eta beste guztia... Ez que, a lo tonto, gitarrak, bajue, ahotsa, bueno, en plan, dentro de lo malo soinu txartel batekin, mikro batekin, ondo, baina eske bateria bat grabatzi da embajada bat, hola... Suerte, que gure lokalen, guk lokala konpartu ditu egon zaiatzen lokala. Eta beste taldiak sakan bateria mikrofonatzeko maletin bat. Ikusi nuen lokalian eta esan nuen. Igual, interesau ditit. Eta eskatu ingenien
grabatzeko. Eta orduan dana montau genuen, eta grabatu genuen goiz baten. Eta hori, baina ni bere zenazkan mikroak eskatuta zean. Eta hola grabatu. Hala, hemen, a ber, izen hau, Aupa aran honen naiz musu nao, da hemen pertsona baten zea, pertsona baten nike, eta esateu aupa aran. Bere nike da, aupa aran honen naiz musu nao, aupa aran. Vale. Baina no ez nao. Bai, musu N-A-H-O, naho. Bai, bale, hori nagore. Hori nire lagun, bale. Eta esateu, The Valley of the Rainbowsek meritua daukala garage bandekin produzitziak. Esateu. Ja, bakit. Ez que enun nahi ordain du. Eta, bera, enun piratea hau, baina, bueno. Pues garage, ez que momentu arte zeo zein danakan txorra damatola eta garage bandekin nakin. Eta horren esan nun, bueno, pues, ene izo handikan eta gehiago komplikatzen hasiko, porque ya de por si bilabetera eman bali mazizkian, beste programa bat nola erabiltzen ikasten kasi berban eman vamos, hori ja postila bete. Orduan gara espantzeko. Esateu, nao eta lei batea daudela. Ah, claro, Gasteizen. Hori leire, kantantia Gasteizen ikasteu eta bere, nire bilaunak leire eta nagore, pues, konparti bitegu bera. Bai bat daude. Earki. Bale, esan behar nun. A ber, ze, klaro, nahi gauze etortzazit burure, baina gero beste gauza bat egin liatzen naiz, da ja, azkenin pinzi juten bukatzet. Ez da esan behar nun. Gaina uste da, ati jode duela. Si, eso berriz joko. Neski bizi naiz bat, ez da gitu, molestatzen nahiko naiz, ez dakit. Bueno, sin más, aurrera zegiko dut, eta jazta, geho okurritza aldi mazait. Bai, bale, ja, okurritzet. Esan dezun hiru kantu hosek, hiru edo sei edo, bueno, izengoien kantu hosek, pixket profesionalo grabatzeko asmoi baukezue, ala segiko zue Jurgikin grabatzen zumaxen? Guk ez tekigu. Debate hori oki deu, gure arten, eta ez tekigu Jurgikin oso guzta gaude, kriston majoa da, eta beti tope ondo atendigu digu. Nik uste Jurgikin igual segiko genula, baina bai egila da nahi duela igual esplorau haber ze gehiago daun. Baina ez tekau ideek, gero ere bai haber zemat hiru dakaun grabatu nahi duen momentun. Claro. Bai, bakau justu bali magoaz, pues Jurgikin inberko du. Baina bali badakau, sobran, emate baigu diruak beste estudio batekin iteko jamaz profesional, igual planteatuko dugu fijo. Kontzertu aldetik eta kontzertu asko eukitzen naizate, azken aldixen, ala nahiko zenuketena baino gutxixo, gehiago? Ez, gutxinaka ideateatzen. Oantxe, ez tegitzen badazkau, iniz joatzen, kalendar badakau, baina iniz joatzen zen badazkau. Baina badakau bastante. Hanginetako bat, adibidez, zautzan azte nagusi jauzez, abuztuak, etxar ez dakit, abuztuan zautzan, lehen gorten zetakek jo bertzun eszenarion, bastante handila. Eta hori ez, baina kontzertuk egin bastante guzta. Urtia bukatu baino lehen nua, auki genitun 3 o 4, ni Madrien egon da. Eta ondo, nik uste igualtxu izango ala ekaina arte. Pero ja udaran, ikusiko dugu, nik uste udaran gehiago atako jola. Esango zenuke gaztea maketaleak eta finalin eotik igual ate batzuk iriki dizki ustela alde hortatik? Bai. Kontzertu aldetik, adibidez, aste nagusiko zautzako hori atazala, modelo aretoan bai jotze dugu, eta gehiago enez joatzen, baina bai, eta gure diru aldetik eta ere bai notatzea zemat eskatzen hasiko gehan, hola ere bai notatze dugu. Diru eska hotxezu, guk ez dugu guztiaiko horratzen. Probata. Hombre, da. Ez, gure galdetit egu beti.
Eta hasieran beti zauen, ba hori, 200, 300, baino gero derrepente igual aitzen genuen, pues, guk esan genuen igual 200 bat desko jona bintzala. Eta, konfran, ba, ez tegit. Ba, eskau geixo, orduan. Bai, en el sentido de, ba, hauek, eta ez tegit, kontzertutan izan zen, igual haian jo genuen kontzertu nola, eskau genitula 200 nola, lehengo udalako kontzertu baten. Eta, orduan, taban ere bai, maketa lehiaketa irabazi deula, eta ja, gure artean ere bai adiesenik ampli berri bat erosteko intentzioa dakat, eneko gure bai ampli berri bat erosi bateri berri bat erosi dugu, esanet, ja, gure materiala handitzen nahi da, eta orduan, jo eskatzen hasiko da. Bai, ondo jezue. Pagatze baldin maizu eskatze ustena, eutzi horri. Eutzi horri. Nik egitxu, zabez, gure taldi guk ez dugu ezkai kobrago. Geixena kobrago genuen zea, izen zan, jo genuen The Brook, bueno, metal talde hola nahiko ezagun egin, estatu mailako egin, eta entradatan ata genuen hola diru pixkat, ba, ez da, dia 300 euro holako zeo zezien. Eta bestetan broma aparte gu junda jotzeatik nehiku dugu. Blan, gasolina jartzen bai dugu, ezkazkenin gaur egun metalare, ba, bueno, ja ba, baki unola dago, eta, bueno, ezkera, enaiz hasiko hemen trama kontatzen ez dara. Por cierto, Josi jazu esateu, aran dana ez da kontauer. Ay, bueno, ya lo siento. Que conste, nik ez dixotela exactamente galdetu, bea atzea egin da, nik kulpienei ez bota, Baina hori publikoa da, publikoa. Ja, ez dela. A ver, diferentzia da ere bai gaztetxe baten zenbat eskatezun, udala zenbat eskatezun. Claro, bai. Gaztetxe gutxi beti, baina... Ez hor, kiston lehen gaur justu baina Twitterren egon hor polemikatxo bat edo gaztetxei buruz da hola, eta eske Euskal Herrien kiston suerti daukeu gaztetxikin daun zirkuitukin, gainea daude gaztetxe asko daude, eske sala baten baino hobetoz zaude, eske kiston ondo. Bai, eta kriston aukera mateizu beti gure lehenengo kontzertutako bat gaztetxen izan zen, oza, gaztetxen beti mateizu joko hori kontzertukin azteko, eta hola, hori gero ja udala sartzeanen, ja ez otra cosa, fakturakin eta bai beste mobedatzu daude, eta orduan, baina gaztetxe beti gaina kriston errestasunakin eta mateizu bai kontzertu egiteko aukera, eta danantolatzeko ere bai beti kriston errestasuna da. Bueno, bakoazen urrungo atalea, teknikaren atala. Baukazu teknika rutineik, en plan, gitarra gaztezunin praktikatzezun rutina bat, ala geixo da, bueno, ertetzeuna jo, eta jazta. A ver, gitarra hartuko ja. Bai. Ikusten neiz ja sexilloak, que se van acercando, baina ez, nik ensaiatzeten, gila dare baioan karreran zehar bastante gutxi jo jotzetela leheno jotzen una baino. Ensaio aldetikan, orduan, adiezka ona baino lehenuko hilabetek bastante liauta neon, eta jotzen nun, oza, ensaiatzen nun, kontzertuako ensaiatu berren nuna, eta jazta. Eta bai, pedala erosi nun, gabona eta gero, overdrive-ena, dala nire lehenengo pedala, eta motiba hori nintzen pixka, eta bastante ensaiatzen nun. Baina ez inoiz ensaia hola teknikaletan ez erroza izan da bai igual, instantde bai beti gitarran gauzak atatzen eskita, igual, tipo bat, ez tegize kanta jotzen, guztu bitez egitena. Eta hori hartu hori, YouTubeen beratzeta horrela jotzen, eta ikasite. Eta hola ensaiatzet, guztu eskiten kantak eta hola ikasten, eta gero ere bai, pues, grupoako ikasi berituten, taldeako ikasi berituten, kantak eta ensaiatzen. Baina teknikaletik, gero teknika diferentiak pues, ikaste dituzu kantakin batea, claro. Kantak teknika hau baino emaka ikasitezu. Baina bestela ez naiz, en plan, hortan fijatzen. Bueno, igual nahiz eta izen rutina fijo bat, esan dezuna da, kantu ezberdine jotzen nahi baldin mazea, kantu hosiek ikisteko, kantu hosie dauzkeden teknikak barneratzen naizea, orduan hosie praktikatzen naizea, eta, bueno, ez? Bai. Bale. Badao
gustuko ezun teknikan bat, en plan, asko gustatzen zaizuna jotzia. Eta, A ber, asko, ez da bat, favoritua esango nukena dela ni nada. Baina, adibidez, Museen Muse. Nei gaitak barrintzian esan nunen Muse, porque Muse esatu behar. Orduan Muse esako. Baina, bale itxoin, azintzen nola esan justuan, baina. kamari pixket behero jartzei bai, hartara gitarri boto ikusteko. Ai, perfecto, hor perfecto. A ver, nola esan, azkitzet. Vale. Osea, irekita eta gero zapaltzen. Ba, horrekin adibidez, de kanta indeguela. Gabonetan atean indegun kanta bat, que ez da kanta, baina intro bezala erabiltze dugu. Hori, en general, talden bastante gustatzen zaigu. Eneko irabe gustatzen zaigu uste. Eta hori, bestela, adibidez dago jendia, tapina asko gustatzen zaiona, nahi directamente etzait. Orduan... Hau, etortzezat... Hori da más de soleauna esunen nola, nik uste. Etorrizat perfecto, tapina ipo dezula, ze dago... porque mi bakazu galdera bat hortaz. Bai, bueno, galdera bat daño geixo test bat, da tapinaren testa. Baino, hau da, hasieran ibiltzen un gauza bat, ze azkenin gitarrista metalzal eta metalero asko pasatzen zinen mendik, baino, claro, gero edontzi beste batzuk, ba, igual riffe jotzita geixo gustatzizkoenak. Eba adibidez, Olat Salvadorri, ba, ez ditxot ez da eskauko riff trash metalero bat, orduan, arpegixua, orduan, hiru aukera dauzketzu. Tapina, riffe, ala arpegixua. Tapina, ana izai hau zero zeiten. A ver. Uste mundu tapinakin, hasi o Eruption kanta, tapinan zera, no? A ver, dazki, como piensaldi kanta hartako baino, eta gero jaztik naso ditzen. Bueno, igual du, aprobau emateo neikue. Aprobau dezu, testa. Vale. Batxe, ez hau dizut, nahi asko gustatzen zat, hori, internazionalki oso mitikuk din gauzek Euskal Herrire transportatzi, ez? Adibidez, mitiko Wonderwall dala kanta, hori, internazionalki kanta pedante mitiko hori bezala. Netzat, Euskal Herriko Wonderwall da 10 urte gartzelan. Zeba, akordi oso antzeku dila, eta rollo antzeku dalako, ez? Orduan, Wonderwall, intzatei mekta dena daude, Wonderwalletaz. Horrein beste jotea, mekta dena daudela. Zer daudela esan dezu barkau ez dizut ondo ulertu? Broma, kiteiala instanta, ja kanta horrekin horren beste jotzea, que ja ni instant atatzezkit bideok, jendiak broma kiten kanta hortaz. Porque batonez jotzean kanta bakarra da. Ba, nahi hori, tapine internazionalki erusionekin aztegean bezala, nik Euskal Herri mailan esatet jotaken solukin jo behar dela tapine, ze da, Euskal Herri mailan oso mitiko, Ja. Sin más, hori, nere pari. Bai. Zer bakau? Ez dizut ondo atxu hori. Zutela iniz hasi gaien solo bat, iniz hasi gaien solo ikan. Zuta garrana? Baina, bai. Ba kontuz, ez hasi, Vale. Nahi batzu hasi jotakena YouTubeen dagozun ere tutoriala, baina abisatzizut oso zaila, oso txungu da. Baina, Vale. Asko ikasiko zu fijo, hori fijo. Hemen, esateu The Valley of the Rainbows, esateu Smoke on the Water baita, tala nahiko meme. Bai, horrekin ere bai meme asko itea, bai. Hori esateu dala ezin dezula jo, terrandenda batea jute zanin, hori da. Terra probatu nahi batzuk, ez jo, porque hacer eskizu horko jendia. Hori ezin da jo. Eta Starway to Heaven ez da. Hori ez. Eta Thunderstruck ez da.
Hori ez. Daude, asko daude, lo tonto, Venga, vale. Osea, gero jendea bai. Venga, beste galdera bat. Badao teknikan bat intentatu dezula atatzie, intentatu dezula ikastie, baino ez dezuna lortu, eta kostatzen zaizuna. A ber, tapina adibidez, osea, izten ez bi esalditea segido, baina gero ja hirugarrena traba hoite zait. Baina tekniki beha lortuta daugezu ordia. Bai, baina, osea, teknika lortuta duteko, osea, teknika bali makit esan nahi du, que adet jo bastante, no? Baina, tapinakin gutxi, osea, bi esaldi ditu eta ja traba hoiten ez. Baina, eske beste teknikaiko latzit okurritzen ez dakit. Vale, lasai, aurra zeiko dugu. Lur espeletak galdetzeu aran smoke on the water? Usted nahi dulazuk hori jotzia. Aspaldi. Ja, Bueno, eskautegu egin de behintzat. bai. Bale? Venga, oin, badao itakan kantuten zatin bat, kontzertutan edo ensaiotan aizatela kantu jotzen da, zuia dela pentsatzen, venga, mentalki preparauko naiz, ze zati hori dator. Badao olako zatin bat? Bai, bueno, illa solo guztikin hori gertatzen zait. Osea, kanta bat bali mator solo dakatena, nira hortan pentsatzen egin naiz. Dao, Game Over adibidez, dala berez, kriston lasaia kanta, osea... Baina, gero dakate artean, solo bat, que oan ere etzaidatako, porque baki jendean aurrena hola. Osea, jendean aurren etzait inoiz ateratzen. Ez da bino, Inoiz, Ez da bino zuri behira. Vale, osea, da, kriston lasaia... No, joingo. Eta hor komentu. Eta, subida hau, beti trau iten naiz kontzertu baina beti, eta aiatu momentu bat, bueno, aiatu zan ondela urte bat, esan nula, solo hori ez etingo. Eta, solo hori iriztanen, oan beti ite duela. Eta, danakola jarri iten, eta jazta, porque izki, eta baina, ez da, kontzertuaten ez Brutala izen da, benetan, ez da izut, subida hori izen da brutala. Bueno, bagan justu eta intzaitelako, baina ni juratzen izut, eta kontzertu baten izitzen ateatzen. Eta esan nun, a tomar por culo, pues nada. Esateu, esan. Esateu, The Valley of the Rainbowsek opa, en plan de, hostia, sorprenditiun dela, jo Josillas esateu urrengo kontzertun soloa jo berdeu. Soloa berdeu. Bai, ez que... Nik uste... Bateria da, jo behak beti esateit, solo ez basu iten, utxunia notatzetan, en plan, bale, baina eski nik solo egitea baet, eski ni notatzet utxunia, porque nola gaizkiteten beti, eta en plan, no. Eta behak beti esateit, eta taldeko beti esateit, baina, ja lo siento. Nago eta leirek ere bai jarri ebe, txatin. Bueno, horrengoan joko dut, ya que me lo piden tanto, baina... Urrengoan jo emartezu, nik uste argi gau dela hemen alde zula. Así que jo, de puta madre. Elkarrizketa hori izan dela, lo que me ha hecho... Ez, oño, broma aparte, de puta madre onda, subidi, lepo gustauza. Venga, vale, hola, galdera xeleberre batzuk bota ditzut pixket teknikin lotuta daudenak. Eta galdera hoxetago da, behatz ekstra bat euki berko bazenu, eukitzeko eukiko bazenu, nun da zeatik? A ber, kontun hartutan ere behatz txikila pixkat, hola dijoala. Nik uste jarriko nula, erdiko bihatza eta gero, erdiko bihatza bastante erabiltzen eta beste erdiko bihatz bat bezala aukitzea guaiango zan, eo bestela, zino izena hon bihatzonek, baina bihatza eta gero. Justu txikila baino leheno, txikila ez erabiltzeko, basikamente. Haizu, zatezu,
olako beste bat, da txikixe Bai. ez ibili eta olako bate. Vale. Vale. Kontzertutan da, ze erabiltzezu soinureko? Ze amplikin jutezea? Amplitxekin apelo, o nola nio dezu? Bai, eske ni dakat ampli bat, nire lehenengo amplia izan dena, eta ez dut beste bat erosi ordutetan. Da Spider 50. Eta basikamente gitarra, ampli bat, maietikan hola, ez da bate handia. Eneko esateu jostairizkoa dela. A ber, onda piko euro balio ditu. Jostairizkoa da, pero sin pasarse. Baina egia da, que, soinu aldetikan, ondo dago, baina ez da Marshall bat. Ez da un Marshall como de 40 vatios. Baina, behar dazka, eta kapantallita bat derecho, jazteizula clean, estetik arron sobra dizideen ematen, aldezu iritsi lortzea, soinu kriston distorsionagoa, tope garbila, eta nik dana horrekin, ampli horrekin. Eta kontzertutan normalen erabiltzen ditun, bi soinu. Garbila, baino ez oso garbila beti zekin pixkatekin, baino pasagabe. Eta reverbrazioak intagola, kanta lasaietako, eta gero bestia, badiez piztiak jotzeko distortzioak. Eta bi soinu horiek naskan gorde eta amplian, digitalki, eta horien arten moitzen itzan. Eta honetan naiz pentsatzen, hori beste ampli bat erostia, Marshall konpoak berroi bat jokoan ikusten erosiko eta izango da. Eta horretik nahi nahi zoain pedalak erosten. Ze, klaro, horrek ez daka rebetila bat zuna esun soinua emateko. Baina daka kriston soinua. Eta orduan, hori erosi eta gero pedala joan erosten, eta hori, ontxe. Eta gitarra aldetik, nik hau da kanaldeko beste kaldera mitikotako bat, zenbat gitarra dauzketzu eta zenbat dirupa hau dezu gitarra osatik? Vale. Gitarra bat dakat, hau ez da neria, nire gitarra eta nire amplia hori joan daude nire etxen. Hau dakat, oantxe amplia hau erabiltzen eniz, baina ez da ere ez neria da. Hau da komo bat de Gear Music, horako zo behit? Gear for Music. Gear for Music, dala mitiko eskolako berrezunen gitarra erostezun pak bat, de 100 euros. Eta ere lengu zuena da. Eskatu inion Madriden naholako eta ezibiltzeko nire beste gitarra eta eramantak hartzen dema guztin. Eta hori, baina nik etxen dakaten gitarra da Telecaster bat, amerikanua. Eta ez tegin 1000 eta piku, baina 2000 inguru zeon. Nereitak esan zian, gitarra bat erosi berro bazu, oan kulpa nereitak gotatzen, baina nire bai nahi nun gitarra hori bale. Baina, nereitak asko poiatzen zian hortan, ez zian, zu gitarra gane bane mezu, erosi ondo bat, eta jazta, porque eso es pato la vida. Bai, ala. Eta, esan, pues jazta, zuk bai etesete bai azu, gitarra omatartu nun, eta gero egia da, amplia ezetz. Baina, ampliare bai omaterosiko eta jazta, ja, komo guztia, ondo. Egia dara bai nikaz gitarra erosin nuen hasieran ni momentun grupoan akan. Niban klaro, grupoan nahi nula eta gitarra horrekin nahi nula iritsi zozeita, baina enekan klaro momentun grupo jokiko nuen. Darun, amplia erosin nuen etxen jotzeko. Eta nik ezin nuen erosietako Marshall bat de 40, porque bezino guzti oteitea etxetikan. Eta erosin nuen hori. Baina ikusita kontzertu kititugula, ez tekize, ja, bat ondo goza. Gabon, Ander, Gabon. Nik esango dizut ni dauzket 5 gitarra elektriko eta danak dien merkik. Danak. Orduan die, esan ulertzet diferentzi hori ez, azkenin ja 2000 euro gitarra bat erostu mazu, ja, ez tezu, igual berdezu geixo, ja, friki bat zehalako, odana alako, baina ja gitarra horrekin. Berandu hori, bai. Beste bat eroste bai, ja izango bat behanduo, por kapritxo ja nire dirua gatenen, eta hori da nire esan nahi. Etxen dakaten gitarra... Ja. Batuko... A ber, kentzin merke bat eroste bat zure bai, baina ez tegit. Pues... Nehitak esotzian palante, eta honik esonen pues palante.
Esateu Ander Zubilagak oaindik gaza ez daukazula barrun, baina eske oin gaza zer dan esplikatzea baldin mazo sortu dingo zikok. Gaz da, hori, gitarristak, normalen gitarristak friki batzu geha, ez? Ez dut zu friki bat zean, baina ni friki bat naiz, Ander friki bat da, eta txatin dagoen jende asko, eta YouTubeen hau ikusten nahi din asko friki batzu dira, ez? Orduan, gaz hori da Guitar Acquisition Syndrome deitzen zaion gauza bat. Eta da, berdindu zenbat gitarra dauzkatzun, berdindu beti nahiko ezu erosi beste bat. Ja, ulertzete. Bai, nintzen gitarra askatzen promozio egiten, eta hola. Eta beti no behiratzen, baina bakit ez dela erosiko, erosi egiten. Claro. Eta, nahi baino nahi gertatzen pixkat pedalakin. Pedalakin egin ikustetik gola gertatzen, bai. Pedala gehiago nahi tozula. Eta, bat erosiet, eta jaurrengoan erosi, baina, claro, eske pedalak ere bai bakoitzak €1 bali izkizu. Orduan, hay que entrenar un poco. Orduan, hilabetian behin igual hasiko naiz erosten. Pixkanaka. Ba, tal hau amaitzeko ingo izuten azkeneko galdera da, zure ustez, zer, bueno, eta klaro, igual, hau, zuretzat galdera hau ez da erabat justu, ez dezulako bisek pro hau, baina zure ustez zer da hobio, gitarra hon bat, ampli txar batekin, ala gitarra txar bat, ampli hon batekin. Ja, debate hau baitutakat. A ber, nire ustez sin duda, hobio dela gitarra txar bat, ampli hon batekin. Osea, egia da, que nikoan arte aukiet gitarra hon bat, ampli txar batekin. Bai. Baina, ez tegit, a ber, zuk konektatzen bat zuk kriston gitarra, eta zuk konektatzen bat zu adibidez gitarra hau, dala pak baten barrun, pues, honek bakarrekan balioko zitun, €80 como mucho. Ampli batea dala Marshall bat, con su pantalla eta dana, sonauko, vamos, kristona. Baina konektatzen bat zu, nire gitarra adibidez, pues, ampli honta, asko segien notatuko diferentzia. Nik uste dut asko segien joiteula amplion batek. Azken entakan potentzia batek eta ez tegit, osea, soinua amplifikau azkenen ampliak ito, esan nahi. Bai. Obvio dela, gitarra txar bat ampli hon bateken. Ados. Galdera hau ez detein gitarrezetatan danetan, uste, bigarren denboralditik aurrera bai, baino esango nuke hori 180 beti izateula gitarra txar ampli honakin. Eta gero daude pare bat friki. Formatar esaten. Daude esateutenak, klaro, zuk baldin mago zuk gitarra hon bat, takizunak oso komodo egongo zehala gitarra horrekin. Behintzet zeure soinue hobeto atako xozula bezala, baina, klaro, ampli mierda batea entxufaute baldin mago, orokorrin, baina, bueno. En fin, de hecho... Hori es que batek esatezun, claro, gitarra ona baldin maukek, gitarra kiston gitarra ona. Da, ampli txarra, baina ampli txarra mikrofonea hau ezkeo, eta hori gero soinu maiko teknika xe, getxe baldin matu horrein berreko gauze, eta puta modara zonau da xen, claro, horre egixe da. Ja, mikrofonea ja es... bai, otro mundo. Porque beste teknikoa da hori bai, zure zenua kontrolatzen aparte dezu. Orduan, ya entran más cosas. Baina, a priori nik bakarrekan gitarra eta ampli, nik behintzat esango nun, ampli hon batek, gehiago hobetzeula soinua, o gehiago notarazteula gitarra hon batek baina. Ba, bueno, ordu betegu ez, ni zerbeza baten bilen iku, así que entretenido su gente, favores. Vale.
Kaixo, Ba, haupa, Clapton esate bai, nik entzun dut hor Leilan zatitxo bat. bai. Bai, Eta Unai kantak esateu ampliona 100%. bai. Vale? Ba, oin, pasauko gara pixkat gusto pertsonaleta. Vale. Orduan, hauek dire galdera oso erresak, baino era berin pixket zaila egin galderak. Vale? Orduan, lehena bota duzut, pum, talde favoritua. Lukiek. Ontxe bintzat, Lukiek. Gustatzen za, dudaure ez, pum, Lukiek. Ontxe, Bai. Zu, nahi dezun momentum bezala erantzun lehik ez da hau zehare. Vale, disko favoritua. ba... ostia, txine. Ba, igual Lukieken azken esango nun. Oia, pixket trampa da, Bai, eske azken aldin aitzenen izena bintzat hori da. Broma da. Esan aldez. Ba, espalaken, izenak ez dazkit. Albuman izenak ez dazkit. Baina espalaken... Azkeneko albuma, puede ser? Espalaken asko eta espalaken azkeneko albuma uste azkeneko dela Vampiroak da on albuma, ez tegitzen da. Baina hori asko uste dire bai. Zino, hemen da katua. Oie. Zuko ez tezu ikusten kamara zea dio, jo igual txata ikusi oso. Vale, ba, eta oin Trinidadi amaitzeko, la Santa Trinidad esateana, kantu favoritua? Esate dute nagoak eta leirek kolpatu topatu, uste eta hau dela espalaken kantu edo disku izeneik igual. Ah, bale, bai. Bale, kanta favoritua? Boa, aldez esan ez dakatela. O, esan inberdet. Vale, Aldezu esan ez dakazula, baina pentsat pare bat hiru bat aipaitzu, la, sin más, por vale, a ver. jakitea. A ver. Lukieken amaitzu lehike, asko gustatzen zait. Gero... Strokesen eozein, Strokesero esko gustatzen zait, Strokesen eozein de bai. Eta... espalaken... Vampiroak. Ja. Oiek. Perfecto. Behintzat iraltzun dezu. Ze musikokin eingo zenun zure ametsetako taldie? En plan, Dream Team bat. Lukieko kantantia, Belakoko gitarrista, Josu Ximunekin. A ber, hau azkeneko hilabetetan, izan da. Nik de hecho handela 6 hilabete hola, oza, udaran ez hoi da. Esatu nion, iraien, porque kompartio genuen kontzertu bat genuen, beha baino lehenua, eta esautu genion. Eta nik Lukieken un bere zaitzen, baina handerbente asako ditzet, eta asko ez zait. Eta oso majoa da, berekin hitz egin izan deulako behi baino. Ui, Izarokin eba ingo nun bereze. Izaro ez da bate rollo hola, baina ez da asko gustatzen zait. Baina hau galderi da geixo, bi aipau ditezu, baina ni nahi talde osua. Nahi dut baterista bat aipatzie, bajista bat, bai, en plan, hori, Dream Team bat zela, ez? Adibidez, hori, Josu Ximun kantatzen eta gitarrekin. Josu Ximun kantatzen, bale, Josu Ximun kantatzen eta gitarrakin. Nik gitarrakin, bajista asko barko man ez ditut esautzen, orduan ez ditzen esan. Bateria Lukiekeko kriston makina da, baina egila da hor jomonitzala Queenen baterista, zeba asko gustatzen zait. Roger Taylor, ez? Bai. Eta bajoa, hori, eneko. Itaka eta Lukiek pixket juntago zenuke, eta gero kuineko bateristie, hor atzin, bere 80 urtekin. Vale.
ze taldekin batea jotzie gustago litzaizuke? En plan, hau da, kartela konpartiu edo festival baten, kontzertu baten. Belako. Egia da, ez ditela asko haitzen, A ber, Lukeek esango nuen baino, ja asko mentzionatzen egin izelako. Belakokin ez dugu konpartio inoiz, Lukeekin bai genula kontzertu bat, baina Belakokin ez, eta egia da, nire taldekok adibidez asko haitzegue. Gure kantak iteko garaian ere bai bastante referente dira. Ni berez ez, nik kantak ez dazkit, letrak ez dazkit, baina estiloagatik kanta hola, eta, vamos, nire taldekide hirurak asako haitzeuen. Eta behaiek oso da dozango ja pakit, konpartiuko genuen kartelak izan. Zure taldekidik aipau ditezu, eta, bueno, Josunek esateu leita bea taldetik bada ikustela, ze ez dituzula nahi. Bueno, mieneko kimakarrik gatzen ez dugu. Da, otzein, Josu Shimun animatzea baldima igual du, ez? Bai. Vale. Akordatzea, zein dago, eske, claro, hemen dauzkat pixkat galderak ordena gabe, orduan guaz pixkat saltauka gala, baino. Akordatzea gitarron ikasezen nuleneo kanta, zein zatzen? Bai, aleluia. Hasi nintzen, eske nien nintzen hasi gitarra elektrikakin. Hasi nintzen, porque nire amak sakan gitarra espainola bat, bere gurason etxe, esan monan eta etxe. Eta esan, venga, gitarra ikasiko dut, hiria bete lehen ukeleliak hasi nintzen nola, eta esan mega gitarra. Eta 2018, eta orduan, espainola hartu nun, eta ez tegiz barra, ez gauak hasi berren, hasi nintzen fingerstyle ikasten, eta, pues, zamituko. Hori ikasi nun, lehenengo kanta, eta hortaz gauten ez, bakit. Eta hori izan zen lehenengoa. Vale. Vale. Ikusteko falta zaizun kontzertu bat? Nahi dezune ikusi eta bendik ez dezula auki aukeraik ikusteko? Zeun kontzertu bat esaten nuna, hil baino lehenu ikusin berrula. Coldplay, baina ez porque asko hitz ditut. Iteun show bat. Espektakuloatik, ez? Kristona. Eta bestela taldia gustatzagatik adibidez Queen nahiko nun, baina imposible izango da. Nik nahiko nuke, bai. Queenekin oan ja gutxi jo, baina ukinun obsesio bat, dema guztien Queen egiten dut. Eta hori, no podrá ser. Eta horiek. Beti gehiago okurritzen dut. Eta imaginatzet galdera honi ze erantzun eman osozun, ja hola pixket ditzeu duenatik, ze artista berpiztuko zenuke? Freddie Mercury. Ez que banekin hori izango zenula. Imagina dut. Horrendo, ez dut gabe. Imagina dut hori izango zenula. Ez que ze pasada zan, Nire gaur egun ja hori igual hori metala eta zea gehiago haitzeko, baina egizan Queen da talde bat nire bihotzit beti ukikuna hor zea bat. Ez que Freddie Mercury ondo itezen, zea hotz sakan. Ze pasada. Andate bezala nire grupon Freddie Mercury jarkon biziriko animatzen, baina da ez da honu, pues, ez dut zigun. Vale. Vale. Oin eskago izut, gitarrista favorituk Euskal Herri mailan eta internazionalki. Berez hemen bost dauzketa apuntaute, baina, bueno, zeuk nahi dezunak, okurritzen zaitzunak esan aldikezu. Vale, gitarrista favoritok Euskal Herri mailan eta gero internazionalki, vale. Hori da. Euskal Herri mailan oso referente, Josu Shimun. Bai, egia esan beste. Josu Shimun. Eta internazionalki, ez da bate rockero ni nada, baina John Mayer oso gitarrista hona iruditzen zait. Eta baina kriston pila, eta gaina izan beti atatzen eskit bere bideok jotzen. Ez ka oso ona da. Bai, oso ona da. Ez da bate punkeruan, ni rockeruan, ni nada, baina ez da egit. Gusto dite zait. Eta bestela
Estela, Eric Clapton bai, Jimi Hendrix bai, baina ja favorito no. Uste favoritoa dela John Mayer. Ez deskit kantaskok beriak, baina, bueno, Nik neuka asko ez, baina mitiko Slow Dancing in a Burning Room hori kiston politia. hasi nuen, baina, eta, kristo solo polita sartzezkio beti kanta guztik, baina, ez deskit egia zan. Hemen txati nahi die komentatzen, Unai kantak ez dugu Mark Knopfler, mitiko Dire Straits. Bai, hori nire eta lehen kanta. Hori igual pixkat, zaharra ontzako da. Eta Bai, baina, bere izena nekin. Ander Zubila esategu hori blueseroa dela, John Mayer igual bluesetik. Bai, Baina bai. naiz da bluese jo Ander pixkat modernoa gore. Nanestek blues klasik, nahiko token modernukin. Bai. Eta Ibanek esategu Godo Zabel. Ez dakit iritzik hau ez zutagarri buruz, zutagarren gitarra. Ez eta eta daskan kantak, ja, kristonak, eta ene izin datu ikasten, porque daka azkartasun bat, mejor no lo intento, se frustra con él. Baina berekin nintzen da tortas, baina kantataz eta zaila dian, ikastiaz. Orduan, mejor no lo intentamos. Eta ez detelako haitzen, baina bada, vamos, kriston makina esan nik ezin ditut ikasi kantoiek. A ber, hau da, Abiadura bat. hau da nire izelako oso frikixe, ez zutagarrena, sin más. Eta gaina, txatin jarri debenez, aprobetxa bindet. Bale. Ametxetako gitarra baik, baukezu? En plan, gitarra bat nahi dezuna... Jazzmasterrak asko gustatzezkit. Baina, a ber, egia esan ez dekat ametxetako gitarra telekaster esan, eta erosin nun. Eta ja baukezu. Bai. Eta bestela hori o Telecaster o Jazzmaster, eta ere baita ez estilo batek, sino ikusitzen jendia gitarra horiek jotzen. Eta adibidez, txopetek Jazzmaster erabiltzeu. Vale. Eta tipua dihoa bakarrikan urtean jotzen. Kantantia, azten zit bere izena, baina kantantia gitarra jotzen na, osea, urte bakarrikan da jotzen. Baina toke gustatzen zait nola jotzen, eta... Hori, txopet esan dezu, ez? Bai, maketa lehiaketa irabazi zuen, eta hor esatu. Listan dagoa, eta ber, egun ematen animatzea alda, no indik ez tixot idatzi, baino, Vale. egun agutako maten idatziko xot. Bai, bai, ez da majo dia. Eta, unginan gero maketa lehiaketan irabazi zuen, eta bat elderan jotzen zuen, eta ikustako ginen. Eta gira esan, oza, urte bat da, eta ez du iten beste munduko izan, baina ez tegit. Jatzen ere bai efektua pedalakin, eta koruz, txoruz o koruz, hartze jo efektu hori, eta kriston ondo sonatzu, eta jazzmasterrak inito. Eta orduan jazzmasterra egia esan, bada gitarra bat polita gaina, erosiko nun. Bai. Ados. Ba, atal hau amaitzeko, hauek galdera berrexegia. Vale. Parretxe, oinarte galdetu ditzut zure gustuk, ez pixketola jungea zure gustotatik, eta hori jungo gea zure antigustotatik. A ber, zeuk zenbat nahi dezun busti bat, baina... Vale, ze talde ezabatuko zenuke? Ontsa nahi zuri ematen boteria, aukeratzeko mundu mailan talde bat, eta PSen disko danak, kantu danak eta taldie, desagerrazteko. Oso zaila, buah. Ez da entzaila, seguru bada hola zehotze odiatzezuna. A ber, zure pertsonalidain arabera, baina. Bai, baina, a ber, nik esako nun eozein reggaeton talde, baina, claro, eske taldek ez daude, no, reggaetonen, dia bakarka. Hori gero zetorren, ze artista ezabatuko zenuke, naia individual. Ba, reggaetoiak kantatzen eozein, osea, ezin dut. Baina, a ber, talek... Eski... Esango nula mitikon bat gero bere kantak burun sartzen zaizkizunak eta adiez untza, aldapan gora eta horiek, momentun topo ondo, baina eski horren beste sartzen zaizkizu burun, que eres deso, eski... Kendo, mesedez.
Eta eske etzaitelako beste zer okuritzen, Orduan, untza ezabatuko zenuke. A ber, eske igual, gero fijo gauen beste bat okurritzen zitela, eta hori izango nuen. Nire Baina antxa pronto, horietako bat. Vale. Hemen, ja bauket hemen klip bat, BR-o, TikTokea eta Insta eta itxotzeko plan... Ai, ez. Itakako gitarristak untza ezabatu nahi du. Me matan. Eta esate dute nagok eta leik, ez dakit bizetako zeinek alabiek. Aran, mesedez, erromeri guztietan dana ematezu untzakin. A ver, hori egia da. Baino, porque momentun estás en el ambiente, baino, ni berez gero etxen jartzea zu, eta, baina, bero, ja ni momentun erromeritan dana matetela. Baina hori zein kantakin, así que ya está. Vale, eta pixket berriz reggaetonerui heldute, zein da hola gehienago diatzezuna? Ez que nola ez dituten esautzen ere, osea, izenak ere ez da eskit horren gutxi egiten. Vale, Purpurina kanta, ez tegit ez da zein da kantantia horrena. Baina, Ez dakit ez da ze kanta da, momentu honetan. bueno, daka letra bat, bueno, horroroso. Horren kantantia ezabatuko nun, ez tegitela zein da. Jendeak bakito dio ingoitela, porque dago jendeak uste bite zeiona reggaetoia, no seke, gero Purpurina indunak, a ver, es que fijo que esto famoso dala. Alberto Gambino, da. Vale, sonatzeit. Baina, Ez dizonat. hori kendu, bueno. Vale. Vale. Ba, bueno, más o menos orduan gustu natalare bukau samartu da. Eta miratzen zaigu, ja, hola, amaitzen juteko. De hecho, 11:20 ia. Hori, azkeneko 10 minututan ingo deun aipatuko duen gaia da, pixkat euskal musikin egoerie, euskal musikien eszenien egoerie, eta hau da normalin nik erabiltzen tartie pixkat gazteai kaini sartzeko eta gonbide hauei esateko, a ber, gaztea ze. Orduan, hortik hasiko naiz, gaztea ze. Gaztea, gaztiak. Ez. Gaztea, radioa. Bai, gaztea instituzio bezala, zanet, hortik hasileik edeu musika eszenien nola ikustezun, esan nahi, ez dara, ez zaitu nahi jarri kompromiso baten, esan nahi. Vale. A ber, nik gaztea ez dut haitzen asko, baino, a ber, nik uste jartzaituen kantak dia como los 40 principales, dia azkenia, no? Ez tegit, a ber, gu talde bezala, eta ni ondela gutxi sartu ginen Euskal Herriko industri hortan, museoko industri hortan, eta egia esan da, ni sartu baino lehenuen nun esautzen ez dukiek, ez espalak, ez belako, ez oietako, ez da bat. Porque enun gaztan enun bizitzan nahitu, ez tegit. Osea, gero kontatzeak, eksto janditza gaitzeitu belako famosua da, espalak ere famosua da, eta ni momentun, baina ez da diture ez, eta egia esan da, ez tegit, oso guai da, eta gaztean egia da ez duela jartzen, ez? Bueno, igual ez beste batzuk ezain beste, esan justu espalak eta lukiek die, esango de, hau da pixken ere iritzixe da ez, baina die grupuk gazteako zirkuitun sartu dinak, baina igual ez die sartu beste grupo batzuk hainbeste, en plan ETS, Bulego, osek die gaztean, euskeraz gexenatu egizun taldi normalin osek die. Gero egixe da, beste batzuk entzutegiela, baina nire ustez gutxixo entzutegia. Baina nik uste, hau nire iritzi personala da, nik uste gaztean probleman gineala musika internazionalakiko daukeben jarrerie. En plan, tío, ni Miley Cyrus entzun nahi bat jugu, naiz Spotifyra, o... Bai, hortako los 40 principales eta cadena 100 hauetan daude. Bai, hori gila, enun pentsa hortaz, baina... Bai, eta gero daude ere bai talde asko, hori, lokiak irauek nik enitula ezautu, nik enekin existeziala, behai ezautu arte. Eta fijo daudela beste 10.000
talde euskaldunak, ez ditutela esaten, eta jendeak ez ditugula esatzen, baina gero kristonak dira. Baina hori pixkat inevitabilia nik uste pixkat. Baina bai, ni personalki bai oso behandu, behandu igual ez, baina esan edo, handela gutxi sartu nintzala, eta daude talde asko ez ditutenak esautzen. Eneko adibidez, enekokin konversazio hau, vamos, gongo zitaizu una media hora, porque asko daki. Baina eneko bajista da, ordea, hori itzaite interesatzen. Vale, baina hori behak asko dakilare bai, porque lehenu sartu zen. Ni emauntaz gutxi, baina pentsatzen duguna baina asko segio da, hola. Eta nik ondela gutxi eskurri hori eta kristona da, oza, nahi joan txen nire talde favoritua esatea zuta lukik esatu zut, eta lehenu enun esauten. Zena, orduan hori. Bate, nik neu behasen alde esangot, adibidez, maketa lehiak eta olako gauzakin zuek bezalako taldiek ezagutara eramatie hori positibo dela, en plan, nik ez nahi jarri erabat hater, en plan hori mierda bada eta mierda bada eta ja, ez nahi, ondo iketxuen gauzeken ere ustez aipagun berdie. Maketa lehiak eta kristona aukera da, baina mundu guztiantzako da hori, eta oza, zu hartu interneten, eta zuk zure kanta bialtzen dituzu, eta orduan, oza, ez dago inorre itxita. Orduan, kristona aukera da. Pero maketa lehiaketak ere bai, hori, dirua mateizuela ez tekize, eta mateizu ere bai aukera gero progresatzeko maketa lehiaketan irabaztesunak. Orduan, maketa lehiaketa bai dela aukera oso ona edozein taldetzako eta ozein solistantzako. Bai. Zuen kasun, esan ez hori, ate desente ireki ditzuela bezala, ez? Eta horrekin azizate pixkat ikusten estena nola daun, estena nire sentido de hori kontzertu batzu lortu ikezue eta hori, eta kontzertutan baita aipau dezunagatik kondizio nahiko honakin. Bai, a ber, guzortu eukide hori bai, maketariak eta baino lehenuo, udaran, kriston kontzertu pila ez, baina esan eta mar kontzertu loki genituen. Asko da. Bai, oza, berri ginean ez genitu ni kontzertu lehenuo, eta mar kontzertu genituen da derrepente udaran. Oza, gu maketa lehiaketan sartu baino lehenuo, ja, industrian sartu eta gauden bastante. Oza, oan, Zambila notatu du, baina alde hortatik ez horren beste. Zeia lehenu sartuta gauden. Baina bai, maketa lehiaketak, hori, gaundina, pues tiro amateizuela, esanet, irabazte bazu, pues tiro amateizuela. Claro. Guk horrekin bateria bat erosi dugu, esanet, alde hortatik. Eta gero bai, kontzertu aukerak, ja, a nivel más profesional, hori, modelo eta azte nagusian. Orduan, alde hortatik bai, baina hila da, guila bere zudarako kontzertu guztio dienatikan, hor jo genuen espalakekin eta lukekekin, maketa lehiaketa baino lehenu jo genuen, orduan, nik uste lehenuotikan hartzen egin ala. Eta kuriosidadez, kontzertu hori adibidez nola lortu zenuten? Azkenin zuek moiu dezue pixkat kontaktu agendie, ala? Nik uste, gure ez teki guztek, gure idatzite zegoen. Baina uste izan zela klabia Hernani jo genuen, fetxaen ez goatzen, baina maiatzen da hori izango zen, ekaina. Eta jo genuen Hernanin, nola izan azun astintzeit. Bale, J. Martinakin batea jo genuen. Eta horrek eman zigun kriston bizibilidade dira, osea, hortikan aurrea, ja, kontzertu bertan, kontzertu bukatu genuen, eta gongenean deskansatzea orai, eta igual bi hor etorri zitzezkigun esaten urrengorteako ja, kontaktuan, noseke, eta gonpelagu, ja? Eta gero hori izan zen, nik uste zintzigunak gero, izatikan jendiak itzaitia, gaztetxek itzaitia, eta gaztetxe izan gabe, beste eozein festetako, kontzertutako guritzaitia, nik uste hori izan zela pixkat. Lehenko ezkan kontzertuik, eta izan zen hori euki, eta gero idazten nazizian. Orduan pixkat hori izan zen. Azken, baita egal, kontzertu hori lortzikin jaz eukizen dutela suerte bat, bizibilidad lortu zen dutela. Bai. The Valley of the Rainbow zeg esateu, ekainak lau itaiako jardunalditan.
Hori, Bai, hori, gainak laua, puede ser. Bai. ez da zein da, baina horre ezautu zaituzte, da? ¿Ves? Izen hori? Ni idea. Vale, da igual. Baina bai, gainak lau bai, puede ser. Bai, taiakin, bai. Sozialismoan... Eta, de hecho, gu jo baino lehen nuo txarla bat Santa Ana. Bai, Earki. horrek eman zegoen visualizazioa. Kuriosidades, ze iritzi J. Martin Amerina Gris da tipontako rollo nahiko berri xeiken nahi din taldi buruz? Rollo musikalki. Bai, gustatzen zaizu, no? Vale. Ez, originala dira, no? Ez. Bai, a ber, ni pertsonalki musika hori ez dut eitzen. Baina ez tegi bai oso berritzaileak esan nahet, onarte euskal zean aitzeianak ba hori dira, pues, rock, ba hori. Da, bastante interesante daude, baina ba, nolaztian ere rollokoak ba, ez dut eitzen. Bastante teknologia sartzen, elektronika sartzen eta hola. Da, guai daude, gero letra itzezu eta letra ere bai importantzia asko emate joe. Ba, beste batek igual gutxi emango jo azkenen gitarran riff polit bat bali makazu, ba horri emate dozu importantzia eta ja kanta guzti egin dezu. Baina Merinak ez dago egitazka letra batzuk da jakurtzekoak. Da, alde hortatik, bai. Baina biak ez da nire erroi bat ez ditut. Etxe nola ez ditut aitzen. Baina bai oso onak. Vale. Ezin maz justu aipatu dezu eta nahi irutzen zait eta nahiko originala dila, neuri pertsonalki etzait Merina... Merina Garriz zait gustatzen, hainbeste, ze J. Martina irutzen zait obio dila, en plan, baina niretzat hori, musikikin harmonisekin da geixo jolazte belako, ez? En plan, eke belako, igual, musika iluno, gauze, zea, turbixu bezala. Nei horregatik gustatzen zait geixo. Baina orokorrin bisege nahiko... Bai. Ba, bueno, 11 ditu, así que hemen utziko dugu. Baino, ez, gitarri ez kendu. Ze, oin ingo deuna da, a ber, nik hemen jarriko raid bat, zein ingo show, maiuskula, bialduko show raid bat. Da, zuk zehose jotze baldi mazu, sin más, nik gainetik bai, akorde batzuk, nik gainetik improvisatzen dut. Vale, pues akorde batzuk, Nik inventauta o aldu kanta baten basia izan? Nahi ez una. Eskerrik asko danoi, pasatxatik, eta horren arte. Jo...